lur hau aurretik plantazio hau egin orduko pinudi bazen. Itzizan, nik gana hau eukin euen, eta 4 urte inguru ikutu barik, eta gero egin euen landaketa hau. Eta lurre preparen euen 1,5 metro inguruko franja bat, lerro bakotzeko. Preparazio hori indagero landatu neuzen, eta neuen markoa izen zen 6 bider 4. Kontu neukite, 4 arbola bakotzeko distantzie eta pasilloa 6 metrokoa. Patroie, aukeratu neuen patroie 106 edo M6, segun ze baridadetan, eta handik aurrera arbolak nahiko progresio ona aukidere. Eta momentu honetan 13 urteko arbolak produzioan aspaldi sartutakoak eta produzio interesantiek lortutakoak diez. Hauze da, adibiderik garbitzena, lurre asko jota espadau, lur asko gaur egun aprobetxablit dila sagardo-sagarrak edo fruta orokorrean erabiltzeko. Naiz eta, igual aurretik pinu egonda, pinu egonda be aprobetxablit direla. Nik uste dut, ekoizpen estensiboa edo olako ondo manejo ona eukizkero produzio desentiek lortu aldirela. Eta kostu gitxiagaz. Egongo direz gaur egun, kostu handikoak eta struktura handizegaz eta lortzen direzen produzioa, baina hemen plantazio hau adibidez igez eta bat eta pikuen 40 tona lortu gendu zen. Orduen, eta ez da hemen inbertsio handigirik sartu, lurre baso bat izenikoa da. Eta ez da bier intensifikaziorik fruta gintzan. Ekarri sagarrak, esplanada txiki honetan pilo batein, eta hor hasten da prozesua. Nik esango nuke, nasketa edo sagar baridadiek erabili behar direna bai sagardorako eta sukurako garrantzi handizedekila. Zein erabiltzen den halako produktua urtetan deuelako. Normalien, sagardorako garratzak eta mingotzak guretzat hobia bat diez, emaitza hobiak lortzen diez bodegan eta konsumitzerakoan, sagardoara konsumitzerakoan. Gozoak, ogesak gitzi hau. Eta gero sagarsukurako hor esperimentu askoen behar diez, kombinazio asko, baina normalien sagar gozoa baino emaitza nietzat hobeto funtzionatzen dere garratz puntuedekin sagarrak. Lehenengo uregaz garbitzen da, garbitu eta transformatu behar duen tokire berak uren zirkuituak eroaten dugu. Han ustelen bat agertzen bada edo zikine edo zera aparte egiten da. Apurbete selezio puntue bada. Handik aurrera egiten dugune da eskuz kargetan dugu sagarra matzakara, matzakan tolbara. Matzaka horreka makinak egiten duguna da sagarra apurtu edo pasta bat bihurtu. Pasta hori gero prensa baten bitartez sukua atara alizanateko. Prentsati pasatuta gero sukua deko edo mustioa. Orduen, alde batetik hemen egiten da gehiena momentu honetan produziorik handizena sagardorako da. Sagardoa egiten da kupeletan ipini eta ia berehala horre transformazio basek sortzen direz, hori prozesu bata, hartzidura prozesu bat, fermentazio prozesu bat, luze joaten dena, hilebi edo 3. Ni pentsat atal bat aiztute dekogune edo, ez dakit, aiztute edo, garrantzi gehiago beharko jakona da salmenta zuzena, baina baserriki bertatik. Neurri baten konsumitzaile ikusi dila baserrien zer egiten den, baserrire hurbildu
eta azken baten baserriarentzako komodo dalako, hori beti eginda gure baserrizetan. Baina bezeroak eta baserrizek gaur egun, ez da, Durangalde baten, ez daki Urdaibain, eta baserrizek ez da oso urrin kontsumitzaileen artetik. Lehen beti eginda hori, bai gure aurrekoak esnia zein ere, hortu arizekin, segaitik ez frutiagaz, segaitik ez agardoagaz, ez da, ni pentsa dut hori funtseskoa dela.